Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde hon daizuela, jan aldezue talorik, zenbat litro sagardo edan dituzue, eta jantzi altzarete hartzai edo hartzai, Andres? Gaur egun handia da Donostian, Bilbon, Usurbilen, Lekeition, Azpeitian, gaur abenduak 21, Santo Tomas eguna da. Azokak bueltan dira, pandemiak eragindako etenaldiaren ostean. Inguruko baserretako produktuak, lehiaketak, eta oro har festa giroa gaur Euskal Herriko txoko askotan. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia. Goizean eta gauean, eguerdian eta... Azokak 19. mendean du jatorria. Baserritar asko maizter bizi ziren euren baserrietan eta aldiro errenta ordaindu behar zioten jabeari. Ordaintzeko eguna Santo Tomas izan ohi zen. Egun horretan baserritarrak hirira jaisten ziren errenta ordaintzera eta bide batez euren produktuak saldu eta beste batzuk erosten zituzten. Denborarekin lehiaketak antolatzen ziren, zein baserrik zuen gazta honena, nongoa zen txerririk potoloena. Eta horrela, gaur egunen arte. Donostian adibidez 176 postu jarri dituzte, eta Konstituzio plazan dago eguneko protagonistetako bat, Roxaito txerria. Eta Roxaito bezain potoloa den egitaragoa ere antolatu dute. Gure bizitza, huerga eta parranda, gero egun ez lo egiten dugu ezan da, horren errudun etxaien bat izan da, gunu gabiltzan seguru bera handa. Goizeko 11 baserritar jantzien lehiaketa egin dute, laugarrenez jantzi zeharo dotoreak ikusi ahal izan ditugu. Eta nola ez, 26. Euskal Herriko txistorra lehiaketa. Gipuzkoa plazan egin dute Euskal Herriko kultura gastronomiko etxearen laguntzarekin. Eta niri pertsonalki gehien gustatzen zaidana txorimalo lehiaketa ere egin dute Zuloaga plazan. Birziklatu gaien erabilera, naturako gaien onura ateratzea, originaltasuna, kolorea, gauza asko eduki behar ditu txorimalo on batek. Ibai txorimalo. Auskalo, ai txorimalo, alde gintzun eta orain jandalo. Auskalo, txalo eta txalo, bisto eta no bisto, orain buskalo. Auskalo, mister istiluz, mozorrotu dute euren ispiluz. Eski kriston temazo da. Zabete denak hemen ja ardotrago askatzen. Barkatu. Saio bat egin behar dugu, mesedez. Edo kirola egiteko prest, izan ere 5. urrezko kopa ospatu dute Trinitate plazan. Han aritu dira Maika Aristegi, Irati Astondoa, Amalur Arbelaitz, Xanta Sousa, Nerea Arruti, Uxue Ansorregi, Garazi Arruti, Beatriz Tanko eta Nerea Sorondo. Bueno, eskolarien urrezko kopa, baina barazki eta fruta lehiaketara egingo dute, eta nola ez, musika barra, kale gira, tegitixa, erromeria. Ojo, eta bertsolariak ere bai, Beñat Gaztelumendi eta Nerea Ibarzabal aritu dira gaur Trinitate plazan. Aro berrien jaiotza, egunon aze malkotza, zuentzat gure aitortza, odol mamitan bihotza, hortozik doan hizkuntza honek, beti hanketako hotza. Baina erretzen suma daiteke, gaur Iruñeko holtza, emozioen magma gori bat, badagutako bakotxa, ustekabean lertzen denean, lurrazpiko berben poltsa, ea ze mundu posibletarantz, labaintzen zaiguna hotxa, labaintzen zaiguna hotxa. Zegartxot fu sostenido horrek harritu zaitu ez da. Haze agudoak Ibarzalek,
Ez dakit, nik gero itzengo duguntaz. Ui, ui, ui. Bai, lehenko nahi Lorritak esan zuen, bere koizleak pare bat tono jetxera zizizkiola besti batzuk. Egia da. Maider Zabalegiri ere haren ekoizleak egin zion antzeko zerbait. Ez dakit nik nire Ibarzabalen kantaerak ez dute zuen nobetuko tono pare bat jetxita. Bueno. Autotuno beharrik ez, hor entonatuta bentsat bat Bai, entonatuta badaude, baina, wow, arriskatuta gora, Entonatuta Santo Tomaseko azokan daudenak, Baina San Tomas egunaz gain ospatzeko goza gehiagore baditugu. Gaurko egunez, 1900 eta lehen urtean, 1900 eta batean, emakumeek Europako historian lehen aldiz hauteskunde batzuetan parte hartu zuten. Norvegiako udal hauteskunde batzuetan izan zen. Gina Krogen bera izan zen ezinbestekoa mugarri hori lortzeko. Emakumeen aldeko bere lan nekazinarengatik Norvegian estatuko funerala jaso zuen lehen emakumea izan zen. Ordutik emakumeen parte hartzak sekulako eraldaketa bizi izan du. Baina oraindik bide luzea dugu aurretik, izan ere Afganistanen goi mailako hezkuntza ministerioak ohar labur bat kaleratu zuen atzo. Esanez, goi mailako hezkuntza erakundeetan emakumeen onarpena bertan behera geratzen zela. Emakumeek ezingo dute unibertsitatera jo. Diga lo que digan las mujeres, estamos. Horrelako albisteak entzuten munduaren amaierarekin amesten dut. Bastak inoiz gertatuko den hori, izan ere munduaren amaiera 2012ko abenduaren 21ean gertatzekoa zen. Data horretan 13garren baktunaren, hau da, 154.000 eguneko ziklorena azken eguna gertatu zen. Maien egutegiaren arabera hori munduaren amaieraren eguna zen. Baina munduak aurrera jarraitu zuen eta 2012ko abenduaren 21ean dantzan hasi ginen. Egun hartan bertan, Shairen Gangnam Style bideo musikalak segulako marka utzi zuen. YouTubeen 1 milioi bisita lortu zituen lehen bideoa izan zen. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 Egin ezagun dantza neguko solstizio da, eta? Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap. Janus Lester dator gaur gurrera. Uste nun Janus Lester dator gurera ere kantatu egin, Marcelo. Janus dator gurera, olako zerbait, ez? Gurera, bigarren kafera. Eta maitesuna ea tabua den ala ez azalduko dugu. Aizu, eta Aitor Zabal eta elkarrezketatu du Gartxotek, doinuetatik haratago tartean momentu epiko guzti barnean zuela. Bai, badakit saltzaile honegia naizela eta beti diot berezia dela, astero ekartzen dudan podcasta, baina benetan aste honetakoa Aitor Zabaleta haundiari egindako elkarrezketa eta bere kantu kutxunak ere emango dute zer esan, aseke entzun. Eta munduaren ez amaieraren 10. urteurrena ospatuko dugu. Ara! Abenduak 21 ditu horrexegatik da urteurrena, eta asteazkena da ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Gartxotun zain leton ari da pentsatzen, nik gaun dozkadan koreografia kurratuekin, Janus Lesterre dozken koreografiakin, bigarren kafeak ezin du pixkatu betu. Akaso bai, Gartxotun zain leton, arratsaldeon! Arratsaldeon eta bai, falta zaizkizue dantzagunean ordu batzuk, baina maite zaituztetala ere. Nik bukuskin bakarrik egiten du dantza. Goiuri ezei zarandia dantzarako prest daude? Noski beti. Mundu amaitu ez dela baliatuta eta hori ospatzeko? Edo ez ospatzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 487 du. Arratsaldeak 4:14 minutu. Abenduak 21. Gu hemen 3 laugarrena hor eserita urrengo ordubiak zuekin igarotzeko asmoz. Ongietorri guztioi, eta bai, hemendik txatetik esan diguten bezala, 500, 3 saio falta dira, 500 saio berezi hortarako. Donostiako akuariumetik ariko gara, arratsaleko 6:30 publiko eta guzti, eta zuk, bertan izan nahi baduzu, sartu gure Instagramen.
Arratsaleko 4 eta 4 zuzenean zarete Naiz Irratian eta zera daukagu kontatzeko bai 500. programa badatorrela. Batzuk dagoeneko euren gonbidapena badutela. Esaterako hortxe txatean idatzi berri duen Jon Lizarazuk, Jon Lizek. Bai, ez zaitezte haserretu entzuleok, baina privilegiatu batzuk badauzkagu. Eta Jon Lizek zenbat kaka eman duen txatean 500 programa hauetan, saritu beharreko da. Eta hori, gonbidapen baten bidez saritu nahi izan dugu, eta eskertu nahi izan dugu. Jon Liz, gorai, broma zala, kaka ez oso gauza interesgarriak ekarri dituzu gure. Kaka egamateak saritzen diren txokoa, hori da bigarren kafea. Beste gauza askoren artean, hori ere pagara. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa eta baita datorren astelenean ospatuko dugun 500. Saio hori, bigarren kakafean 500. Saioa. Eskerrik asko Jon Liz, jarraitu zure aportazioak gurera helarazten. Eta gaur ere maite dutekin abiatu behar dugunez Gartxote Unzain Letonari eskatu behar diot, bere maite duta. Bai, nik gaur errexekatik maite dut Santo Tomas eguna. Maite nuen, ez dakit nola esan, gaztetan bazelako urteko parranden top 3an esango nuke errex sartzen zen eguna, baino, bueno, bromak aparte, naiz esten broma, gustoko dut eta maite dut egun hau zen normalean ikuste ez den jende horrekin zerbait hartu eta pixkate gauzak eguneratzeko eta hurrengo egunean nola ez azteko ere balio du, baino Santo Tomas egunari beti ikusi diot alako tankera sozial moduko bat, ez, gertukoen biltze hori, beti ere gainera festa giroan, eta maite dut Santo Tomasetan ditudan oroitzapenak, eta gaur atxaldean bertaratu eta eraikiko ditudanak ere bai. Eta zure maite dut azin da, Goiuri? Begira, nire kuadriako multil batek inspiratu nau, gaurko maite duterako. Izan ere, inspiratu nau, bera da nire maite duta, izan ere deskubritu nuen dola egun batzuk WhatsAppean daukala talde bat, bere buruarekin idazteko bere neskak urtean zehar gustoko dituela aipatzen dituen gauzak. Hau da, haien ezakit, kuadrilla bazkaria egiten dugu eta elkartzen gara guztiak eta neska honek esaten du, niri bai gustatuko litzaidak noizbait ez dakit. Bai, xolomo gazta bokaio hotz bat. Bai, xolomo gazta bokaio hotz bat. Eta ordu mutil honek egiten ditu, nola, oso memoria txarreko mutila dan, WhatsAppeko taldean idazten du. Bale, hainoari xolomo gustatzen zaio. Eta ordu gero horrela, noiz behinka, oparitxoak egiten dizkio, edo bere urte betetzea denean zerrenda badauka, jakiteko nondik aukeratu, baina urte guztian zehar elikatzen du zerrenda hori. Eta iruditu zitzaidan oso detaile polita. Oso Neri pixkat beti beldurra eman izan diate, egia esan gauza oso praktikoa, baina bere izenarekin edo norberaren izenarekin WhatsApp taldea duten baditu nik ere lagun batzuk, apuntatzen, bai, badakit Goiuri. Baina beti iruditu zait oso meta bezala, baina egia esan praktikoa, ez? Gero gauza asko astur egiten dira, eta, kasunetan ja epik. Bai, hau da epik. Bai. Kontua, WhatsApp talde horri zuri zen ezpaio zu jartzen. Ez da lain egozentrikoa geratzen. Ja. Ez dizu, bilatzezu Gartxote Unzain da horre guatu, ez da gize, eta pixkatia dupliziade hori jendiak zekartzeu, ni o... Nik ez apunteak deitze jut. Vale. Nire gauzak, nik. Bakoitzak bere modura, bere gauzei eitzen dira. Azkenean, denago de berdintxu, pixkat tururu, baina... Izue, maite duten tarte honekin jarraitzeko eta maitzeko, ze Goiuri, ze? Temazo. Ez Goiuri gordo, dena temazo. Ez aukerak eta hona indezue gaur ere bai. Gaur ere bai. Nere maite duta da, gaur abenduaren 21 da, eta urtero data hauetan, unen baten dantzan, eta askotan San Tomas egunarekin bateginik, nik umetatik musika ikasi nuen akademiak antolatzen dolako jaialdia, aurrekin, gurasoak, aurrak ez direnak, helduak, gaur egun heldu asko daude musika ikasten, konboak, musika modernoa, klasikoa, denetarik, eta leidorantzokian, ez dakit nik 6, 7 edo 8 urte nituela, maitia nahi badezu akordiarekin jotzera joan ginen ara lehenengo aldiz, eta orduztik urtero tokatu zait, edo jotzea, edo teknikari lanetan egotea, edo kamararekin egotea, edo kamararekin egon teknikari lanak egin eta jotzea, edo zelakoa, eta gaur da egun hori, eta gaurko irratsaioa amaituta, aruntz joango naiz, badozkat hainbat ikusentzunezko lanan egiteko, baina oso egun politia da, ikustea oraindik ere, ez dakit ja,
zure iraganeko 8 urteko aurrura ere, badagoela hor nonbait, ez, instrumentu bat hartu eta lehenengo kontzertu publiko hori eskaintzen, eta bideo hori egiten, eta gauza oso polita iruditzen zait, oso energia polita izaten da, gero faltzen dugu, betikok, hor jasotzen berandu artibiliko garenok, eta egia esan egun oso polita da, eta bai, beldurroiek ikustea, kamenuetan ikustea, aurren bat bere instrumentuarekin beroketa lanetan, eta urduri xamar, eta oso gauza polita, eta hori dan ere maite dut. Bakarrik zuretea itxoiten beste egun bat naze. Eta trampa egingo diogu, hau ez diogu abisatu, baina gaur ordena aldatu dugu pixka bat, aipatu dizuegu, Janus Lesterreko Jokin Pinatxo, badakite aurrek bere inguru hortan Janus deitzen diotela kaletik, baina uste dut ez dela. Bueno, aurrek, niko hain dala gutxi hartere bai, beharko luketena, eta gaur berarekin abiatuko dugu saioa, baina maite duten tartean gurekin eserita dagonez privilegio hori eskainiko diogu Jokin Pinatxori. Arratsaldeon, Jokin. Arratsaldeon. Zein da zure maite duta? Aprobetxatuko dut gaur oraintxe bertan gertatu zaidan zerbait komentatzeko. Ja. Ni beti izan naizelako eta naizelako pertsona bat, igual lehenengo pertsona bat ezautu barrozunekan lehenengo pausoietan nahiko lotxatia edo nahiko itxia, eta maite dut leku batera etorri eta eskuzabalik jaso, soinu proba egin bitarte bat koroak egiten egotea, bestea pianoan saltxeatzen, hori maite dut pila da. Arratsaleko 4:22 minutu eta orain bai, gaurko saioa abiatzeko moduan gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iesean, baina etxean. Ateak itxita eta begiak zabelik. Horrela sortu omen du Janus Lester, eta horrela sortu da ez gaitzala loak harrapatu Jokin Pinatxo musikari beratarraren azken proiektua. Lo egin ezinik igarotako gauei, loak harrapatzerik nahi ez duzun horiei, joan direnei, datuzenei, eta datorrelakoan badoan horri ere kantatu nahi de. Ojo, ez da gutxi, Matxin Arbelaitz, Garazi Esnaola, Ane Bastida, Andoni Arriola, Javi Etxarri eta Julen Suarez musikariak lagun, hartu gabeko kafeek itzali ez dituzten gauak piztera etorri da, eta gaurkoan Janus Lester gurera, bigarren kafea hartzera. Ez gaitzala loak harrapatu eta ongi etorri Jokin, bibazu. Mila esker, Artxot. Zer moduz zaude, galetu lehenengo galdera, onaino nola iritsi zea Jokin? Janus Lesterren lehen diskoa den arren, izan daiteke zure ustez proiektu honen hasiera beste prozesu baten gaiurra ere, ez? Ze prozesu da hori? Nik uste dut, duela 2 urte hartu genula erabakia lehenagotik laguntaldean genuen azken trena taldea usteko. Ze azkenian ikasketak medio zirela batzuk joan bar izan ziren Australiara, Madridera, eta 4 ginen, eta horrek ezin zuen ja aurrera jarraitu. 5Gak orainik ez du albidetzen hori. Hori ez. Eta hor, Matxin gaur egungo bateristak, animatu nindun, proiektu neriagoa, edo zerbait pertsonalagoa azteko, ez? Zelen, egia da, igual, bai taldeak, aurreko taldea, nik gestionatzen nula, baina bestiak denen artean iten genitun, eta animatu nindun, nere proiektu bat abiatzera, eta egia erran, ordutik azkeneko, itxialdia medio eta denbora guzi hau, aprobetxatu nula ordu pila pasatzeko batetik abesti berriak egiten, baita ikasketa prozesu batian saiatzen igual nere konfortazen musika hortatik aparte zeuden estilo berriak edo arreglo berriak entzuteko, grabatzeko, eta azkenin ikasketa prozesu hori lantzeko, ez? Eta igual bai baut sentsazio azkeneko 2 urtetan ikusita duela 2 urteko Jokin nontzegon, eta orain badakidana, eta oraindik ere egunero ikasten jarraitzen dudana, igual horren ondorio izan laitekela orain hemen egotea. Programa honetan, kuriosoa da, pertsona asko izan ditugu ibilbide musika luzearekin, esango nuke, baina lehen aldiz euren proiektu pertsonala edo pertsona lehena abiatzera eta guri frutoiek erakustera etorri diren asko izan dira hemen. Eta leheno aipatu dezun, lehen pertsonan edo jendea ezagutzen dezunan eukio dezun
lotxa hori. Proiektu hau eraikitzean eukidezu alako prozesu bat, ez dakite konplejuak denak dauzkagu, baina eukidezu alako prozesu bat ere, bueno, Janus Lester izena galdetzeare oso galdera ohikoa da, eta horregatik ez dute jarri, baina eukidezu horre alduntze prozesuan lotxarik, edo argi zen eukan alkatea izan nahi zenuela zure bide berri honetan. Zen jendeak ezberdin bizi du hori ere. Bai, hori garbi nun, naizta igual lehenengo aldiz pertsona bat izautu behar dutenik, zuek berak gaur sartu nahi zeni, urduri nago eta kostatzen zait lehenengo aldiz jendiakin elkartzea, baina gero ja 3. 4. aldetik ja ez nago hain tenso eta inkluso orain ere eroso nago Janus Lester bezalako proiektu batean alkate paper hori egiten, eta bai garbi nun, ze balio dian ere ezagutzen ez nauen jende hortara iristeko modu asko zuzenago batian, ez? Nik uste dut abesti batzutan igual erakusten dudala ere alde lotxati hau iunixegori, baina garbi nun, azkenean kantak idazterako garaian, etzela bakarrik bilatzea kanta batzuk, politak, ez? Baizik eta modu bat ere jendiak ezagutzeko, nire barruan ditudan parafernalia guztiak eta movida guztiak. Hausnarketak ere, bai? Hausnarketak eta behintzat diskentzuten baduzu, hola behintzat barre hori apurtua dago, eta ezagutzen garunerako, ja badakitzu zerbait nitaz. Aizuenik zarantza badauket, ze dataraino esan daiteke urte berrion? Hau galdetzen dut, ze Janus Lesterrek zesan nahi duen ere, akaso epemuga batekin plantea daiteke, ez? Proiektua nahiko berria da, ez? Igual Jokin Eberak esan bardu ez, denbora hori pasazan edo ez, urtarriaren 13 arte galdetu daiteke, eta hortik aurrera, ez? Hor margen bat eman bartzaio, entzulen artean egongo da, akaso duda daukanik, ez? Bueno, bina, da galdera bat, espero nuna, taldeari Janus Lester bezalako izen bat jarri nionin, edo proiektuari, banakin, lehenengo gauza izan zen, pentsatu nola azaldu behar duzun, nola jarri diozun taldeari izena, baina, jendeak kuriosidea baldin badu, ni beti prest erantzut. Neri izena beraren, nik ez te galdetuko, Nik ere zen nik galdetuko dut, noiz arte den zilegi galdetzea, baina ez galdetuko. Ordu nik galdetuko, Egin nahi nuen hausnarketa txikia zen, askotan izena beraren azalpena baino gehiago, interesgarriagoa iruditzen zait, jende asko bere izen propio erabiltzaren autua egiten du, batzuk naiz gure izena erabili beste leku askotan, proiektua izendatzeko modu artistikoa batean komila jartzen nahi naiz, ez dakit pseudonimo edo beste talde izen bat asmatzen da. Eta hor ustete badagoela, ez dakit zer den, baina badago zerbait. Gainera, zure kasuan antzekotasun batzuk nik asko fonetikari begiratzen diot, eta esaten nun, igual honek, ez du jarri nahi zen, Pinatxoren tekisa ere etzaioz neri gartxoten egiten zaiten askotan, izenak ere behar duelako gero musikan aurkitzen den horren adierazle izan, eta goxotasun eta fonetikoki oso izen, ez dakit nola esan, abrasiboak dauzkagunok, eukitzen dugu baino, hortik galdetu nahi nizun, autua ere zergatik izan zen, zure izena ez jartzearena, eta... Etzen izan hain fonetik aldetik, izan zen pixkotze azkenean, niri zonaldean mundu guzik deitzen dit Pinatxo, mundu guzik, normalki mundu guziak abizenagatik, eta bai konturatu nintzen, eta pentsatu nun, obviamente erabaki barra nunikan proiektuari izen jarri, nire izena jartzearen erabakia, hortxe egontzen. Baina, ezakit, eman izkion buelta batzuk, eta iruditu zitzaidan, igual hurbileko askok, familiarrak, lagunak edo ezagun askok, ezagutzen dutela, nik Pinatxo bezala erakusten dudana, baina badagola askoz gehiago atzean ez dena bakarrik Pinatxo, baizik, eta dela Jokin Pinatxo, eta dela buruan ditudan 1000 gauza gehiago. Orduan, igual jendeak Pinatxo ezagutzen du, baina guain egitan, badagola bertze trasfondo bat, eta horri izen bat jarri nahi nion, horregatik erabakin. Akaso jendeak ezagutzen zuen gela moduko bat, ez da? Bueno, gartxote bera osmarketa bukatu den honetan, goiuri, txoin esan dizula. Bueno, indezaket galdera ordu, ez. Epe barruan gaude galdera egiteko. Epe barruan, bai. Zergatik Janus Lester. Mesedez. Bai banun garbi, naizta proiektuari neriga etzen izen bat jarri, bai nahi nula pertsona kutsua edo gizaki kutsua izatea izenak.
Orduan, motz, bertzela gotan naiz hemen 10 minuto izena esplikatzen. Da bi izenen lotura, bazagon saxofonista bat zenik berezko nire instrumentua saxofoia da, eta bazagon saxofonista bat gustantzitza dela pila bat, Lester Young deitzen zen, ez bakarrik jotzen zuen moduangatik, baizik eta egiten zuen showangatik, espektakulola nahiko oker jotzen zuen, eta atentzio pila bat deitzen zian. Eta orduan erabakin nun Lester hori mantentzia, nire lehenen instrumentua saxoa zelako eta gustantzitza delako. Eta gero Janus, igual, bira justo orain segidoan sartuko garela, dela urtarriatik, Janotik datorren jainko erromatarra, Janus. Eta bada hasiera eta bukaeren jainkoa, lehen ateetan eta egoten zen, eta esan nahizun, trantsizioak eta hasiera berriak, eta orduan irutizitza Janus eta Lester elkartzeak egiten ziola pixkatu ore edo bide berri honen hasierari. Bastante guapo, ez, Gartxot? Gustatu zaigu. Bai. Nik ez tekalderain, Ez da nik ere baino guapo. Goiuri, maja. Jetxi zuen atalaia moral horietatik, Txitxua, bronka Gartxoti, nik ez dut esan zer? Ez da talaia morala, baina bada askotan, ez dakit, elkarrizketetan ohikoegiak diren eta bere euren lanak aurkeztera datozten horiek ja 1000 aldiz erantzun duten galdera horietako bat, eta horregatik saiestu nahi nuen altzen neurrian. Baina egia esan, oso interesgarria jokin. Eta aipatu dezun, pixka zure izatea beste leku batean edo beste gela batean zegoen izate hori plazaratzen, diskoa entzun duenak argi ikusten du erritmo nahiko koloretsu eta animosoak, esango nukenik, direla oinarrian, baina bada ere gero, ez dakit nola esan, pixkat bihotzera hurbiltzen diren une goxoagoak bezala, nik nire hitzekin, esplikatzen dut. Nola tartekatu nahi zenituen zuke pixkat aldarte gehiago dira, baina bi mood nagusi hoiek, edo ez dakite ospatzea, ez? Zure aldarrikapena handi bada, baina ere bai sutondo txiki hori erreza egin zaizu sonikoki hori lortzea, edo? Bueno, bai egia da, normalki diska entzun duen jendiak aipatzen direla, ze dantzagarria, eta niretzat, nik indudan diskoa badu zuk komentatzen duzun beste alde goxogo hortatik, dantzagarritik, baina egia da gero daudela dab-dab, eta daudela zurriola bezalako dantzak abesteak dantzatzeko, baina nik diska bukatu nunin erranon, bueno, ez nintzen gelditu gain sentsazio dantzagarriakin, egia da orain perspektibakin ikusita baietz, eta bai garbi nun, abestiak idazterako garaian islatu nahi nuela, pixkat neri bizitzak eskaintzen dizkian momentu hauek, ez? Ni naiz pertsona bat sentitzen duna pila bat, gauza onak sentitzen ditu dela kriston ongin, gauza txarrak ere bai sentitzen ditu dela super beltz, eta bai saiatu nintzen bilatzen tarte abesti bakoitzari, besti batzuk islatzeko pixkat, egunerokotasunen ditugun B alde hauek, baita A alde positio hauek ere, eta askotan ere, nik uste dut gehienetan asko gauden momentu hauek, direla ate birakari batean bezala gongo bagina bezala, ez? Igual ez dakizu edo ongi edo gaizki zauden, eta ez dakizu edo noruntzaterako zaren edo A alde edo B alde hortara. Orduan bai garbinu, nahi nitula abestitan pixkat hiru alderdi hauek elkartu, eta nik uste dut fonetikoki elkartzia izan dela batez ere jokatzia haizeekin dantzagarriagoa edo ez dantzagarriagoa bilatzeko, gero ere bai teklekin ere garazik ematen dien bere eskuakin. Eta soinu sintetizadoretik gertuago akaso pianoikoetik baino, ez, bai? Eta pixkat hori nastuta, ez? Goxogoetan igual tiratu dugu gehiago pianotara, tradizionalagoara, baina fondoan entzuten ari. Osabari eskainitako abestiakin maitasuna eta buren hasierakin berekin, eta gero besti dantzagarri egotan, ez dago pianorik eta dago kriston sintefesta. Aldiz, haizeak badaude pixkat zeharreka, haizeak funtzio ezberdinak betetzen. Bai dantzagarri egiten, baina baita harmonizazio intimoa egiten beste momentu batzutan. Ez dakit, euren dualidade hori behintzate bai baliatu duzu diskoan, haiz eta oso presente dauden, diskoari bi entzun aldiman dizkion pertsona batentzat oso presente daude dantzagarrian. Baina espazio gehiagotan ere badaude, gero. Eta hori garbi zegoen, ez? Proiektuakin hasi nintzenean garbi nun proiektuan haiziak nahi nitula, badirelakoz burutan oraindik abestiak idatzi gabere imaginatzen nun, egingo nitula estribillo hundiak, ez? Ahotsa eta barrenak zabaltzen ditudan horiek, eta ez nun nahi gero abesti erortzea, eta pentsatzen nun beti, nik gora etorrita gero, haize batzuk atope sartuz gero, hor mantenduko dugu. Baina gero ere bai egia da, daudela diskan zehar zubi batzuk, edo inkluso solo batzuk, edo fondoan, behar bada lehen ahotsekin egin izango nituzken base batzuk, orain haize batzukin nastuak gaudenak,
eta zuzenekoetan ere, diskaz aparte ere bai, dituzela beste momento batzuk ere bai, nik uste dut, ez daudela bakarrik, igual tradizionalki lotzen ditugu naize dantzagarriak bakarrik, baizik eta daudela ere bai, nik uste dut beste alderdi batzutan, daudela haizeak beste modu batera ere bai. Horleno fondoan abesti honen hasierare entzun dugu pixka eta aipatu dituzun piano lasai horrek, eta nola ez, zure ahotsare aipatu nahi nuen jokin ikaragarria dela, esango zizuten, instrumentalista zarela argi dago, baino kanpotik ikusita esango nuke instrumentu nagusia zurea nere perspektibatik. Hori dela, gainera, entzun berri dugun abesti honekin ere anekdota txiki bat badaukat, diskoa Ainautekin grabatu duzu, eta gogoan daukat, Ainautek behin esan ziala, atzo etorri guan Janus Lester zea hoi, ta... Etzak zea esan zin, kabroi hoi. Kabroi hoi, ta justo abesti honen, ez dakit ez, kontatuko duzu beto, Eta ojo, laudorioan ari naiz, baino neurtutako laudorioan zen, irutzen zait oso momentu ederra izan zela, hau kontatu zianean, hor, izugarrizko, ez dakit, lehen toma edo egin zenuen, osabari eskenitako abesti goxoago honetan, eta, bueno, Einaut badakigu egunero grabatzen ari den pertsona da, zenbat ahots pasako ziren mikrofonetatik, eta berak esan zidan, inoiz ez zuela norbaitek hain harrituta utzi, lehen toman, hainbeste emozioen zuen zerbait, hain, ez dakit, fin edo ondo egitea. Gogoan dut esan zuela, honek ez dik ezer berri, hola zio, ikustaldegi, eta komentatu egin zian, horren arira, galdetu nahi nizun, ea instrumento nagusitzat sentitzen dezun zure ahotsa, eta gainera gaur asensio hori ere komentatu den gauza bat, ez dakit nik topatzen diot zure ahotsari izugarrizko eragin ingelesa, ojo, ingalaterrakoa, eta ez estatu bat horrakoa. Eta da gauza bat, kostatzen zaian esplikatzea zergatik den, musika taldekin ere pasatzen zait, nola ez gauza hon bada, baino esplikatu da zure auker nagoen, erotuta nagoen... Bueno, a ver, lehenengo galderari erantzun da, bueno, Inautena, esan ere izan zen momentu bat superpolita, ze justo zen osabari eskaintzen ari nion abestia, eta nahiko berriki sortua, eta nahiko berriki osaba joan are bai, orduan nahiko momentu zakit urdurin egon inkluso abestia grabatzeko, emozionatua. Eta bai izan zen, nik era abestu nunean intro hau, gelditu nintzen, ustuta. Eta nik uste, horregatik gustatzen zitzaila bizkaratzen jauti. Eta horren arira, nik uste dut gaur egun ja ahotsa kontsideratzen dela nire lehenengo instrumentua, batetik protagonista delako, eta bestetik ere eskaintzen diodan denborangatik, hau profesionalizazio bideo hontan ez, nik entzute ditut, nik uste dut gertatuko zaigula denari, duela 3-4 edo duela 5 urte grabatutako gauzak eta orain grabatutakoak, eta, kriston diferentziak, ez? Orduan nik uste dut, azkenian diferentzia hauek direla, azkenian, instrumento bat ibiliari zaren enean, jasotzen duen aldaketa naturalangatik. Eta, ze galdetu jaso? British. British. Eta, British, nik uste dut, logika dela zentzuten dudan artista pila, inglesak direlako. Eta uste dut ere, azkenian, egontzelako abeslari bat oso gaztetatik gainera estitxuk arrebak jartzen zialako eta gaur egunero oraindik entzun dezakedalako buklean. Zein da? Freddie Mercury. Eta, bakit... Hoi zein da? Topiko bat dela, baina, bueno, eta 1000 aldiz aditu dutena, eta, dut duela barruan sartua, eta igual horregatik ezakit. Ez dakit zena, akaso... normalean gitarra edo baju edo ez dakit nola esan taldeen soinu bat eramaten gaitu igual ez dakit Seattle Sound edo Katalunian egiten zen punk korea 2000 early 2000s ez dakit ze baina hotxarekin normalan ez da inerresa izaten eta niri ezitzen Freddie Mercury ez inor espezifikoa torri burura, baino esaten duen tiponek nola proiektatzen duen kantuan dauzkan ez dakit jirabira hoiek nik uste dut gero adibidez izautuko duzula, uste dut ez dela
Bai, Britainiarra, Damien Rice, Bai, abeslaria, noski baietz. ere bai da bertze referente hauetako bat, batez ere beti fijatu izan naiz beregan, nola hunditzen den bai volumen eta textura aldetik, Texturan. nola igotzen den, jesten den, eta nik uste dut azkenian dela, azkeneko 10-15 urtetan entzun dudan hoiek, nahi gabe, pegatuta galitu ezkiten gauzak ez. Vale. Osea, gaztatik jundan hau, baina hainbester ez. Esan daiteke. Eta letren arira goiurik gero sarraskiarekin kaina pixkat emango dizu, eta igual esan nahiak gehiago sakonduko ditugu. Gehiago aldetu nahi nizun prozesuari buruz. Nola egiten dezuzuk musikaren ideia eta mezu edo hitzekin transmititu nahi dezun ideia horren arteko oreka nola egiten dezun, ez prozesuan zein dator lehenago edo berandu, zen hori aleatorioa izan hori da, baina nola garrantzien portzentaiak eskatu nahi dizkizu? Garrantzien portzentaia normalki askoz altuagoa behintzat... Bezik gabe, portzentaiak bezak enduta, mesedez. Ematen diot askoz gehiago musikari, letrari bino, behintzat kasu hontan. Ze bai konturatu izan naiz, lehenago idatzi dituen abestitan, idazten dituenin letrak, bakarrik ulertzen ditu lanik. Eta ez nun nahi hori, nahi nun mezua garbia izatea. Orduan, komentatuzu modu aleatorioan dela lehenen musika edo abestian ere kasuan, beti da lehenago musika. Beti, excepzioria, bai. Eta iten ditut melodiak edo, ingles, igual horregatik ere, ingles inventatu batekin, eta gero beti saiatzen naiz imaginatzen, musika hori nere bizitzako zebe situazioetako banda sonora den. Orduan, hori hartzen naiz imaginatzera, eta behin imaginatzen dudala, ze pelikulan barruan egoten alden musika hori, hori hasten naiz mezua idazten, eta letra idazten. Interesgarria. Aizue, akaso... Arratxaleko bostetarako 19 minutu falta diren honetan, igual kantutxo bat eskatzen hasi behar. Bai. Zein izango da lehena? Diskari izena jartzen dion, ez gaitzela lokarrapatu. Aizue, badoa, Jokin Pinatxo, edo Janus Lester, nahi duzuen bestela ditu ja. Edo Freddie Mercury. Gure zeta guzti Damien Rice. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Janus Lesterren ez gaitzala loak harrapatu. Nahi duzunean, Jokin. Gogoratzen alzara denbora gelditu eta ametsak piztu ziren itzali gabeko gauaz. Ateak zabalikta, begiak itxita dantzan, besarkada ieslari artean gateatuta. Izgaitzala loak harrapatu, izgaitzala harrapatu, izgaitzala loak harrapatu, izgaitzala harrapatu. Goazen kontzientziak dantzan jarri genituen, inoiz norbait izan ginen ez leku hartara. Ate birakariak bueltak adirau, norazean lekutik mugitu gabe banoa eta banator, ez noa inora, inertziak ibilerazten hau. Izgaitzala loak harrapatu, izgaitzala harrapatu, izgaitzala loak
ez gaitzala harrapatu. Ez gaitzala loak harrapatu. Hortxe ba, ez gaitzala loak harrapatu, Janus Lester, Jokin Pinatxo gurean, eta berriz ere, elkarrizketa gunera bueltan etorriko da. Aztu egin zaigu argiak itzaltzea. Urrengo kantuetan ez du horrelako utxunerik izango, horrelako akatsik izango, baina bai, despistatuta harrapatu gaitu. Bere gitarrari begira kantuarien zaiginan, eta ezkara ohartu ere. Ez harrapatzeko izango zen. Bai, ez da egit, ezkara ohartu ere egin. Bueno, aipatu ditugu hainbat diskaren sonidoaren inguruko edo gartxoti gustatzea esaten zaian bezala, realitate soniko hori ez, sonikoki diskoaren lanketaren inguruan aipamen batzuk egin ditugu, baina badago asko diskoan ez, eta gartxot ni baino zaleagoa da, abizenak jartzen, zuk dagoeneko bat ausarta bota duzu Britisha hartzen dizula. Diskoari berari jendeak esango zizun ez, pixkat disko kolore hartzen diola, haren bitik zerbait, funkitik zerbait, abizen mordoa jardakizkioke, edo bintzat estilo askotan gutxugera kokatzen da, ez da egit intentzionalki noruntz joan nahi zenuten oso garbi bazenuen, edo izan den pixka bat produkzioaren ondorioz, elkarlanketaren ondorioz, bida, iritsi gara ona, bai badu kolore hau, badu beste hau? Bai garbinun, intentzionala izan zen garbinun, pixkat alde hortatik koktel bat sortu nahi nula, abesti igual, pop tradizionalagoa ulertzen denekin, funky kutsua duten bertze batzukin, gero igual anaiek bukara bluseroa duen batzukin, garbinun, ze jendeak etiketak jartzen dituenan, ni ez naiz agitzalea, orduan, asuntoa zaila jarri nahi nituen, etiketa bat baino gehiago eduki, eta hori hasieratik bai garbinun, gero egia dara bai, ez dela berdinanik abestia etxean sortzen dudanean, eta gero lokalean elkartzen naizenean bandako beste seikidekin, bazkenen ere bai horrek gauza natural bezala hartzen du kutsu bat edo bestia, bakoitzak gehiago londu dituen estiloen arabera, edo ez. Orduan, bai izan zela, gauza bat bai burutan nuna, saiatzea abestiak bidez berdinetatik eramatea, eta gero ere bai modu naturalean ateri zaigun zerbait, orduan, bikain ateri zen. Nik esango nuke gainera, ipatu berri duena, egin handi batean nik behintzat nabari dudala, gehien bat, zuzenan ikustuko aukera izan dut, kursalean jozda nuen kontzertu epiko horrena, baina nik sonikok ikusten dizkiot ezberdintasunak, baina oraintxe aipatu duena ere nabari zaizu akustikoan ere abestiak ematen dizu kolpe hori. Hor dago estruktura zuk pentsatutakoa, hor daude hitzak, hor dago zure ahotsa, hor dago presentzia. Akaso falta zaizkio gero diskoan eta zure soinua osatzen duten elementu horiek, baino kontua da bakarkako kantu honetan orain, zenbat duen kantu honek jatorrizko kantutik eta zenbat produkzio prozesu hortan, konponketetan jasandako eraginetik. Azkenean abestia hau izan zen, horrelako zerbait sortu zen, eta gero bai taldeakin elkartu ginenean, bai ez genula nahi eraman, ez gaitza loak harrapatu, ez genuen nahi izatea balada bat edo lako zerbait. Orduan bai nahi geniola eman bertze kutsu elektrikoago bat, eta denan artean, eta gero ere bai, zuiak ingozun bezala estudioan eniautekin, bai, berak aportatzen digun guziakin, bertze kutsu bat eman genio. Eta hori ere bai egia da, abesti batean, baina begotan gertatu zitzaigula, gu igual joan abestiakin modu batera, eta gero han estudioan bertan ari ginela, gauza batzuk lokalean funtzionatzen dute, gero ondo grabatuta entzutean, ez? Eta igual abestiak bazuna kutsu bat, gero estudioan bertan aldatu dioguna bateria linea osoa. Eta azkenean bateria bezalako, aldatzen duzulako gitarra bat, baina bateria bezalako zerbait aldatzeak, aldatzen du abestia, bera. Eta gertatu izan zitzaigun, baina, azkenean badut kriston suertea beste 6 musikari erraldoi hauek ondoan izateana, eta bateria guzia aldatu behar baldin bada, aldatzen dute eta lista. Ita, baina. Itxita dantzan besarkada ieslari artean kateatuta. Hortxe maien arbelaitzen tunkakatun. Leno jokin profesionalizazio hitza aipatu duzu, eta nik hemen prestatuta nuen etorkizunaren inguruko galdera bat, gustatzen zaitelako ere orainean bizitzea nola ez, unean,
Baino alako proiektu, ambizioz betetako alako proiektu batek ere zilegi da helburu batzuk eukitzea, bide horri txiki bat, txikia bada ere, edo zirriborro bada ere. Eta zuk, etorkizunari ze tankera hartzen direzu profesionalizatzeko bide honetan, lehenago aipatu ezuna, nun zure asmoak eta errealitatea nun egiten dute talka bi hoiek. A ber, ni naiz kriston ameslaria, orduan ni beti... Wembley! bai, taldekidei beti erraten dut. Bueno, 2022an diska, 23an Anoeta, 24an Bernabeu, eta 25an Wembley, beti, Jo, eta 2026an orduan ze... Jubilatzea, ja, dirorekin. Espazioan. Gino, bai egia da, guaindik nagola pixkot, asimilatzen edo saiatzen pentsatzen, ez etorkizun hurbil batera, erran nahi dut, 2023an, gutxi beti imaginatzen aldut nondik joaten aldiren gauzak, baina inkluso diska idatzi nunin ere, ameslari bat naizelako, ez nitun nahi eraman izan ere bai kanta batzuk eta produkzio batzuk leku bateraino, pentsatuz, bigarren diska batean, utzi nahi niela espazioa, beste gauza hoiei. Orduan, hola amesten, lehenengo diskoan zentratu eta pixkat bigarrenari ere bai bere lekua uzten, eta inkluso pentsatzen zein barnon. Eta gero proiektuari bezala, orain arte egia da, jaso duen emaitza, behar bada nula espero, ze lehenengo abestia atera genion uztaian, eta uztaiatik onat, ze pasa dire, urterdi bat. Ez nun espero, hainbeste jendengana iristia eta teratzen ari zaizkigun aukerak mai gainean benetan edukitzea, eta orduan oraingoz hauek aprobetxatu eta amesten jarraitu, igual, Wembleyen iristeko nordaki. Bueno, teloneroa behar balin bazu Wembleyen. Dudari gabe. Abixatu jazu. Bai, interesgarria da, eta poza ematen dit ere bai, azkenean, pixkate luzera pentsatutako bide horrekin amestea, ez? Hau da, ez dakit, fruituak eta etekina zentzu honenean, emozionala diot, pausoz pauso edan nahi duen norbaiten diskursoa dakazu, eta ez berehala dena nahi duen, gainera hori ezinezkoa da, hau da, norberak daukau gure abiadura eta gure zirkustantziak, eta oso perspektiba heldua iruditu zait. Aipatzen ari zea asko ere taldearen eta genion eta genuen eta ez dezule lehengo pertsonan hitz egiten, aurrekoan ez dakit Olaiari edo galdetu nion, baina taldekide bakoitza ez, baina taldeak zer eman dizu, falta zitzaizun zer eman dizu, 8 eskuz gain, hau da, maila emozionalean nabilni normalean beti. Azkenean, lehen erran dizuet, justo ninezela pertsona bat sentitzen ditunak gauza onak pila bat, eta txarrak ere bai pila bat, eta azkenean normalki diska bat, eta baita bizitza bera ere bai nik bizitzun daiko, diskan bertan dagoen posterran ageri den montaña rusa emozional handi bat bezala, eta nik uste dut taldekide hauek laguntzen diatela momento honetan, igual pixkat frenoa botatzen, eta momento txarrak ezain txar sentiarazten, ez? Orduan, eta gero ere bai, egunerokotasunean, zagit, profesionalizazio bidean nahi baldin moduzu proiektu batek aurrera jarraitzea, super zaila da bakarrik, itea hori. Esango jak, Orduan, hor alderdi hortatik egia da, lanaren 180 pikoa. Egunerokotasun lan hori nik iten dudala, baina baita ere edo zer gauza delegatu behar baldin badut, kriston apoioa dudala, beste sei lagunena, eta eskertzen dela. Eta talde barruko dinamikaz gain, gu kolektibo horretan, genion hortan, lehengoan Donostiako Tabakareran jozen nuen kontzertuan irudi batzuk ere ikusi ditut, eta horre, taldekidez aparte, gu bat bada taldetik kanpo, ez? Entzuleak, baino gertuko jendea, laguna, familia musikari asko ere ikusi ditut, goiuri dantzan ere bai. Horri ere ematen diozu duen garrantzia, ez? Atzematen zaizu. Dudari gabe, azkenean, nik uste dut, azkenean artista horok egiten dugula musika guretzat, baina baita gure hurbilekoentzat edo gerora ere hurbilduko diren hoientzat. Orduan planteatu genunean kalerako diskako aurkezpena, ez nun dudarik izan nahi nula bukatu jendeakin abesten, behin jende artean, ze azkenean, Janus Lesternik sortu dut, edo proiektuan ikera ematen dut eta, baina gero egunerokotasunean nire kakak aguantatzen dituena da nire bikotea, edo asteburutan ezin naizen ateri, biru asteburutan jarraiaz eta egon barra naiz, kriston kaka ematen diren ere kuadrillakok edo nire etxean gurasoekin imagina. Orduan, garbinun, gu hori ez dela bakarrik musikariak, baizik eta
nire egunerokotasuneko parte diren hoiek, eta hoiek ziren bai lagunak, familiak, musikariak, Eta lagun bihurtuko direnak etorkizunean, nola ez? Aizue, 5 minutu arratsaldeko 5:00 akaso bigarren kantua ere eska genizaiok, Jokin, zin izango da bigarrena? Maitasuna tabu, joko dizuet. Badugu gogoa guk ere kantatzeko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, dagoeneko prez dugu, Jokin Pinatxo berriro, maitasuna tabu eskainiko digun bigarren kantu hau. Nahi duzunen, Jokin? Oikoa bihurtu da gau bat elkarrekin pasa. Mezu bat bidaltzea hortik biegunetara. Ta bai bat zer esan sarez kanpo nagonean. Ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, haizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, haizeak eramaten dituen hitz horietan. Kafe bat, musu bat, benetako begirada. Larrosaz josiak gure izara tabularrak. Azkar bizi nahi izateko nahita behar dudan oro. Beldur banaiz azkarregi joan ta dena galtzeko. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, haizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, haizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da. Noiz bihurtu da. Denbora airean, goitik bera gorputzean. Gu biok bagara ordularian area. Ta bai, nahi nuke hemen pixkat gelditzea. Ta bai, elkarri maite zaitut esatea. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, haizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, haizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da. Noiz bihurtu da. Noiz bihurtu da. Ufa. Erakustadila!
Bigarren kafean gara, oraintxe bigarren kantua eskaini digu Jokin Pinatxok, Janus Lesterrek, eta segituan izango dugu berarekin azken txampan murgildu, sarraskia egin, eta hirugarren kantu bat entzuteko aukera, baina bagoaz, naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, gainera pilpilan da bien azken orduko horren bila, Jon Telleria lankideari, segituan emango diogu hitza, hemen astute ibili gara, orain bai, Jon Telleria, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon da izura guztioi, azken orduan jakin dugun kontu bat, Zaragozan senarrak hiltzuen emakumea korteskoa zela jakin dugulako gaur udalak salaketa mobilizazioa deitu du, iluntze honetarako 8 izango da mobilizazio hori. 83 urteko senarrak, 80 urteko emazte hiltzuen astelen honetan Zaragozan, azken hau Nafarra zela gaur jakin dugu, eta honen inguruan dakiguna, senarrak bere buru aurkeztu zuela poliziaren komisaldegian eta atxilotu zutela orduan. Esan da bezala, gaur 8 izango da salaketa mobilizazioa. Eta jakin berri dugun bestea urtarrilaren 10 aztertuko dutela Pablo Gonzalezen askatasun eskaria, ia urtebete darama Polonian preso Gonzalez kazetariak, eta oraingoz ez dago bere aurkako akusazio formalik. Asteazken honetan ezagutu dugu urte hasi eta gutxira aztertuko dutela berriro ere bera aske uzteko aukera. Azaroaren 24an luzatu zuten hirugarren aldiz bere espetxealdia Ukrainako gerraren harira kazetari lanetan ari zela atxilotu zuten, eta Poloniako segurtasun agentziak Errusiar espioitza zerbitzuentzat lanean aritzea egotzizion denbora honetan erabat mugatu dizkiote Gonzalezi senide eta ingurukoekin harremanak, eta berriki egon izan du lehen aldiz berarekin Oiana Goiriena bikoteak. Errepidei dagokionez, ordu honetan aparteko arazorik ez, Bilbo ingurua sortzen ari ziren autoilarak, ia 4 kilometrokoak ere izan dira, baina trafiko zuzendaritzeak jakinarazi dutenez, une honetan dagoeneko arazoiek konponduta, beraz errepideetan aparteko arazorik ez. Eskerrik asko Jon Telleria lankideari. Bagoaz aurrera beraz, Janus Lesterrekin jarraitu behar dugu gure elkarrizketa akustiko honetan. Sekreturik gordeatzen, ezkutuan nahi guztiak arnazten, nire aurpegiak ez du ardurarik islatzen, baina barneko aurra jada desegin zen. Goiuri dantzan dago, baina dantzan jarriko duena Jokin Pinatxo da. Hortarako data sarraskia. Bueno, badakigu gauza bat, Goiuri. Eta musika sortzen duela lehenengo Jokinek. Bai, letrak baino lehenago. Bai. Eta lehenengo Watch in English hizkuntzan egiten dituela hainbat lan. Hori jende asko egiten du. Egiten dugu. Gero komediak izaten dira, horrek sortu duen sonoritate hori nahi duzun hizkuntzan islatzeko, edo? Baina, hori guztia dakigula ere Goiurik esan nahiagatik galdetuko dizu. Badago, indezaket horrela KitKat txiki bat. Noski. Aurrekoan ikusi nuen bideo bat, talde italiar batena, 70ko hamarkadakoa, eta beraiek abesten zuten aguatxipu. Ze beraiek tesi bat zuten zena Italian hamarkada hartan, Amerikako estatu batuetatik zetorren edo zer kontsumituko zuela jendeak. Eta orduan esan zuten, eta guez gara estatu batuarrak, baina asmatzen balin badugu bagarela, eta egiten dugu disko bat, aguatxipu horrela, ingles asmatu batean, arrakasta edukiko du? Zein gauza ingeles guztiak arrakasta balin badaukate, eduki dezake, eta bideo da beraiek kontzertu bat eskaintzen, eta italiarrak begira erotuta abesten. Eta bai ez datu zuten, euren tesia. Zeona. Hortxe, KitKat txikia. Igual bigarren diskorako edo, apuntatuko dugu alako zerbait. Edo proiektu berri bat erako. Baita. Han kamaran aetan da bien harrigira eta ere musikaria da. Boskote osatuko dugu. The What You Pays. Perfecto, The What You Pays. Zorrez. Jokin Pinatxo, datorrena hause da. Sarraskia. Adidenak. Sarraskia tartean letrak aztertzen ditugu eta letrei buruzko galderak egiten ditugu.
Eta horrela, 3 bat lasai, oso azterketa errexea izaten da. Eta orain abestiko esaldi bat aukeratu dut. Naizenak ezin du lehen nintzena ezagutu. Jokin Pinatxo oso desberdina da diskoa atera aurretik eta diskoa atera ondoren. Aldatu zara? Obio, aldatu naizela, eta ez bakarrik diska baino lehen, baizik eta, justo abesti hori ez dago oinarritua diska baino lehen, baizik eta duela urteak atzera begiratutako zerbait izan zen, eta nik uste dut azkenean lehen ere komentatu dut dela prozesu naturalak eramaten gaitula aldatzera, ez? Nik uste dut jendeak haun izan erraten dula, ez nik ez naiz aldatzen, beti dituzela pentsamendu berak, ni beti izan naiz horrela, eta ni ez, ni aldatzen joakin naiz, eta bai badirela situazioak gaur egun, atzera begiratzen dudan hori, gura, ezin dudala ezagutu. Urrengoa, udazken egunura, ama joan da, kolpean joan da, atxa joan da, bakean joan da, badamina jasan ezina, osaba bidaia hona azaldu duzu, hau grabatu zenuenean, berriki gertatutako gertakari bat zela, baino nik galdetu nahi nizun, eta galdera askotan errepikatzen dugu sarraskietan, ea bazenekien hasieratik abesti bat eskini nahi zeniola, edo sorkuntza prozesuan nahita ez sortu den abesti bat den. Bueno, azkenean osaba joan zenin, uste dut, idatzi nula bestia hortik 2 egunetara, eta uste dut izan zela naturalki aterizitzen zerbait. Gainera, sentitzen nun beharra bestian, ama eta baita atxa ere sartzeko, azkenean ziren izan garai erresak etxeko inorrentzat. Eta garbi izan nun ama eta atxa ipatu nahi nitula, osa bere bai noski, eta izan zen zerbait, igual diska guztitik azkarren idatzen nuen bestia. Eta azkena, tonu serio alde batera utzi, eta pixkat humoretik. Zer demontre da, dap-dap? Zer da dap-dap egitea, edo dap-dap egiten da, edo sentitu egiten da, edo dantzatu egiten da, edo zer da dap-dap? Nik ez dakit, baina atxaldean Donosti noin bardet. Hora jakingo ez zer dan. Hantxe nikoa dap-dap itea. Baina ez dakit zer dan. Aber zezateun. Gartxotek ulertu duz, Kontuz, aber zer dan. Ez da ezer, baina da dena. Gartxotek ingo du dap-dap gero Donostin, baina guk bihar ere da badabako kontzertuan, dap-dap desente ingo dugu. Orduan, erabaki genuen, abestia idatzi nunean, ingles inventatu hortan, hor dap-dap zegon. Eta bihurtu zen pixkat taldean, ensaio eta gero, igual, bazkaltzen dugu, eta dap-dap pixkat, no seke. Eta gelditu zen dap-dap hori, eta bakoitzak ematen zion nahi zion zentzua, eta erabaki genuen, uste maldi madugu dap-dap hola, eta bakoitzak erabaki dezala beretzat zer den dap-dap, eta horrela xe gelditu zen. Dap-dap hori zuk nahi duzuna da, zuk nahi duzuna goetan. Pixkat Ziritione kontzeptua da, ez? Goratzen duzu Ziridionea? Ez. Zuk, Jokin? Ziridionea zen, nola zen, esplikatu zuk esplikatu. Zan, Volkswagen kotxe batean anuntzioa, eta zan Volkswagen Polo. Eta eskatu iazu nahi duzuna, ilargia, mugarik gabeko bidai bat, gau zoragarri bat, eta maitzen zuen, eta ilargia, eta esaten zion, Volkswagen Polo, kon Ziritione. Ziritionerekin. Eta denak geratu ginen garai hartan, hola, zeote da Ziritionea, eta Ziritionea zan, pixkat flowa, pixkat dab-daba, pixkat dena. Biba definitu ezin daiteken. Baina ziurrenik, bigarren kafean dab-dab kantitate haundia dakau, ez? Jokin zuze ustez. Dudari, sartu nahi zenean jar nazten zen. Dab-daba. Zeleku hona, daba-daba, bihar dab-dab pixkat egiteko. Gaina, atrizenen kontzertua, nahi gabe atenuen, idatzi nien, apuntatu data, dapa-dapa, eta ni, hostia. Bueno, bihar izango da kontzertu hori, ateirikira 8:00 hasiera 9:00, amaiera 11:00, Janus Lester eta Olaia Intzi arte, Nafar Power, dab-dab Nafarra asko dongo da. Bai, gaina kiston gozadan eretzat, azkenin Olaia eta ni, onduela denbora desentetik, betiko inzitu dugu musika dela eta ez, bera euronezekoa da eta ni beratarra, bino beti izan dugu elkarren berri, orduan lehenengo nere diska eta baita Olaian diskan arirako kontzertu hauek elkarrekin egitea, kriston gozada, orduan bihar 8:30 irekiko diratiak, 9:00 lehenen Olaia izango da, eta gero. Bati, eski ze bolazo. Ze bolazo. Jodi. Zinezu jun? Es que, bueno, quiero contar. Ui, amatxo maitia. Bueno, 7:09 minutu, poliki Jokin agurtzen joan behar dugu, baina agurtzeko azken kantu hori ere eskatuko dizugu. Zein izango da hirugarrena? Agurtuko naiz, udazken egunura abestiak. Udazken egunura entzungo dugu, bigarren kafearen laborategian, nahi duzunean zuaz lasai, Jokin arantza.
bigarren kafearen laborategian Jokin Pinatxoren 3. Kantua. Kantu berezia eta ederra. Nahi duzunen, Jokin. Ama joan da kulpean joan da hoaia joan da pakean joan da bada niña hasanezina sababidaya oean etzantzean ta begiak istean udazken egunura datorkit batean begietan entzuten dut zure espainek isiltzen dutena oi hori gordinena inoiz baino zenago isilune edatzu honetan begietan entzuten dut zure espainek isiltzen dutena oi hori gordinena inoiz baino zenago isilune edatzu honetan isiltzen dutena isiltzen dutena oi hori gordinena lastan oregongo da aia maian denon alboan Ufa. Horren bai, agurtu egingo dugu Jokin Pinatxo, benetan, mil esker, kakapila biharko kontzertuan diskoaren orkezpen bironetan, eta nahi duzun arte. Hango mikrotik eragurtzea bazen Jokin. Eskerrik asko Jokin Pinatxori, eta esan dakoa, kakapila opa diogula, esan dezakezu orain mil esker. Baina ez, nik mikoreki barri zut orduan, eta hori espadu egiten. Hau festa, bai, hau irrati serio bada, baina batzutan pixkat gauza komplikatzen ditugu, eta horren bai, eskerrik asko. Horren bai, mila eskertzeari, placer bat. Aizue, orain txiritzi dugu erredakziora oparitxo bat, eta gabonetako kantua da gainera. Goiuri, zara kejatuko? Nik gabonetako kantuak ez ditut. Gure Jamikulun propioarena? Bai. J.S-erena? Joserra Senperenarena. Eta zein kantuan, eta Idoia Surmendi. Bai, lehenguan ikusi nuen Twitterrean Joserra Senperena jarri zuela. Ze zorioneko ni Idoia Surmendi hemen dagoela. Eta nekin zertan zebiltzan, baina gaur bertan jakin dugu, gabonetako kantu bat sortzen ari zirela. Elurra maizena du eta kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak, Goiuri Ezeiza Arandiak mundua amaitu etzeneko ura gogora ekartzen digun bitartean. Elurraren
hasteko gogoa izan nahi nuke lehen nuen bezala haur nintzenean, baina tristatu egiten naiz ordea zu gabe ez baita elurra alaia non zaude ama zuri dago dena baina ilun dut gogoa zu falta zara non zaude ama ez egin negar erantzun dite lurrak neu nauzu amatxo zugana etorria zu alaitzera zuri dago dena targi daukat gogoa nirekin zaude ama zu zara Gabonak badatoz eta elur ama kantua oparitu digute, Josarra Senperen eta Idoia Azurmendik. Eta guk opariat egingo dugu Gartxotun zain letonari, ze San Tomas eguna da, trena oraintxe badu, eta lasi Gartxot moldatuko garazu gabe, tira. Ni bano, zagardoean, baina hainbeste ere, ez da. San Tomas izan. Hoi da, eskertzen da olentzero goiztiarrau, mi esker ekipo. Gartxotun zain, datorren astelener arte 5. saio hortan ikosiko dugu elkar, Donostiako akuariumean, zure etxetik txapinetan etor zintezkela ere? Bai, eta nola izaten da, soka bat jart, tirolinan. Zeledon moduran. Bai, hoi da, aterki hartuta, izango naiz. Gartxot zeledon, bai, ondo. Gartxotun zain du astelener arte. Berdin, mi esker. Baina zuen zule etzua zinora, mentxe geratuko gara goiurita biok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur, 10 urte bete dira mundua amaitu zenetik. 2012ko abenduaren 21ean, 12ak eta 12etan, neguko solstizioarekin bat mundua suntsitu egin behartzen. 10 urte pasa dira eta filosofikoki, etikoki eta ekologikoki mundua amaitutzat jo dezakegun arren, hementxe jarraitzen dugu. Gaurko egunez, duela 10 urte, beldur kolektibo bat gainditu genuen.
Zergatik ordea data hori? Mesoamerikarrek uste zuten denbora ziklikoa zela. Honen arabera, denboraren errepikapenarekin, munduaren sorkuntza eta suntsipena behin baino gehiagotan gertatu dira. Naiz eta mundua kultura batetik bestera aldatu den. Adibidez, Hispaniara aurreko nahuek uste zuten gizaki garaikideak 5. aro kosmogonikoan bizi zirela, 5. eguzkiaren azpian. Eta aurreko munduetako gizakiak aurreko eguzkiak ondatu zituzten kataklismoak suntsitu zituztela. Zibilizazio mailaren egutegiaren analisi asko egin zituzten, ia 3 Leviko eskuarenak bezain beste. Eta irakurketa horietan, aditu batzuek esan zuten 2012ko abenduaren 21ean, 13. baktunaren, hau da, 154.000 eguneko zikloaren azken eguna gertatuko zela, eta ziklo amaierak munduaren akabera ekarriko zuela. Ilargi berriak laguntzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan. Data gerturatzen joan zen heinean, histeria edatzen joan zen. Askok erosketa erraldoiak egin zituzten, bada ezpada. Batzuk bunkerrak eraiki zituzten. Eta Yang Zhongfu enpresari txinatarrak Noeren arka deituriko 20 barko eraiki zituen, munduaren amaieran bizirauteko. Eta bakoitza 800.000 eurotan saldu zuen. Txinako hainbat hiritan kandelak agortu ziren abenduaren 21ko erabateko iluntasunari aurre egiteko. Frantziako agintariek Bukaratxeko mendirako bidea itxi zuten. Perpignatik 60 kilometrotara dago mendi hau. Bertan, estralurtar untzi inude bat lurreratuko zela uste zutelako. Antzeko zerbait gertatu zen Argentinan. Abenduaren 21ean Uritorko muinoa itxi zuten. Ustezko OHR-en aireportua sare sozialetan suizidio espirituala izateko deialdi anonimoak erakarritako jende oldearen beldur. Mailek gorenetara iritsi zen eztabaida. Eta Nazio Batuen erakundeak ere esku hartu zuen. Erreportajeak egin zituen, paranoia hori ezeztatzeko. 2012an etzela lurreko bizitza amaituko esateko. Pentsa, Guatemalara joan ziren auzi indigenen foro iraunkorreko ordezkaritza bat. Bere leinuaren sekretuak gordetzen dituen adineko maien talde bat elkarrizketatzeko. Nola bilakatu zen ordea sinesmen hau mundu mailako fenomeno bat? Kulturari eskerregia esan. Zombien munduko gerra Z eleberrian adibidez, 2012ko abenduaren 21ean hasten da mundua kolapsatuko duen zombien agerraldia. Eta X-Files zientzia fikziozko telesaian berriz, kolonizatzaileak izena duen estralurtar espezie batek lurra data hartan inbaditu zuen. Arreta zentzu nahi ditugu, kontatuko dizkigu zunak. Bizitzaz blai dituzu begiak, soinean urtea. Ta kontu kutxunak arnaz bakoitzean ikasiak. Baina agian eragin handiena pelikula batek izan zuen. Roland Emmerich zuzendari alemaniarrak 2012 izeneko pelikula bat egin zuen 2009 urtean. Hondamendiei buruzko film bat izan zen eta mundu mailako fenomeno izan zen. Pelikula argitaratu aurretik egindako promozioak, zerikusi asko izan zuen histeria kolektibo honetan. Izan ere, beraiek esaten zuten iragarki horietan, jendeak munduaren amaierarako prestatu egin behartzuela. Baina zer gertatu zen, iragarki askotan, ez zutela esaten, 2012 filmeko iragarki bat zenik. Beraz, jendeak telebistan ikusten zuena zen, norbaitek sortutako bideo bat, esanez, mesedez prestatu zaitez, mundua amaitu egingo da eta klaro, segulako anabasa. Sustraiak inoiz ez daitezen ahaztu ertzeta. Loratuz doinu berrietan, zuek egindako arziak, luzatuz jarraitzeko.
Kanpaina hura oso kritikatua izan bazen ere, filma urte hartako arrakastatxoena bihurtu zen. Mundu osoan 760 milioi dolar inguru bilduz. Beraz, nahiko gustora geratu zen Ronald Emmerich eta lantaldea, esango nukenik. Eta nahiko gustora mundu guztia 2012ko abenduraren 21 mundua amaitu etzenean eta lasai-lasai gure bizitzarekin aurrera egin genuenean. Esan beharra daukagu, kontatzen hasi zirenetik, 183 munduaren amaiera iragarri direla. Beraz, 183 aldiz, biziraun dugula. Eta nik uste dut, beste hainbestetan biziraungo dugula, ez da inigo? Ez da nik optimista xamar ikusten zaitute. Jo, ez dakit, nik esan dezaket orain, nik gainditu dudala munduaren amaiera. Han nengoen, 2012an existitzen nintzen. Eta orain existitzen naiz. Ikusten dut honora di Juan, bukatuko duzu esaten nik 17 mundu amaiera gainditu ditu dala, ez da? Bale, bai, hori zen plana, baina bueno, zapuztu egin didazu txistea. Ikusitan aukanik. Mundua ez da amaitu saio ere ez, baina batzutan mundua amaituko denaren sentsazio hartzen diogu. Ziari horregatik, ospatu egin behar dira gauzak, eta guk ospakizun bat eta hitz egin behar dizuegu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Iepa, hau etzen plana, Bibider zenbatuta zortzi diren arren, Patrikan lausos besterik ez, puzle txikitu bateko piezak. Esan dizuegu eta esaten jarraituko dugu, datorren astelenean 500. saioa izango duela. Bigarren kafeak, 4. denboraldi honen hortxe erdigunean, iaia urtea agurtuko dugun horretan, segure azkeneko programa izango da 2022 dagokionez. 500. saioa egingo dugu, Donostiako akuarimetik, arratsaldeko 6:30 8:30 ordutegi berezian zuek gurekin egotea nahi dugulako, edo behintzat zuetako batzuk. Horre bideragun izan zaituztegunak, lagun, idazle, gizarte eragiletako kideak, musikariak, senideak, aguantatzen gaituzuenak. Guk zuek ere aguantatzen zaituztegula kontuan izan da. Nahiko berdinketan egon gitezkela ere esan genezake. Eta guztia festa moduko batean izango da. Ez dakigu oso ondo zertaz hitz egingo dugun. Badakigu gurean izango direla bigarren kafeko kide izandakoak, esaterako Maiten Salinas, Amaia Resende, Fari Basikan, Xihan barkatu, zein gehiago daukagu ordi, Iñaki Lasaeturare gurean izango dugu. Inigo Etxarriera animatzen zaigun, Iker Lauraba gurekin izango dugu, gurekin izango dugu Dona Apellaniz Nieto, gurekin izango dugu jende mordoa. Eta zuei ere galdetu dizuegu, zein nahiko zenukete guk elkarrezketatzea? 2023an. Eta hori da, gure sare sozialetan erantzun behar duzuen galdera, guk zuen artean banatu nahi ditugun 5 gonbidapen bikoitzoiek zuenak izan daitezen. Ze kontatu du jendeak, Goiuri? Ze ez dakit gaur bertan jarri dugu historio hori, ez da? Zerbait erantzungo zuen ja jendeak? Bai, jakinezu zein proposatu... Zein? Bueno, txantxekin hasiko naiz. Ze hemen jendea oso graziosoa da. Zarramarrakoek proposatu dute gu. Zarramarratarrak oso ondo, bai. Arkakusok... Baina, horiek entrevistatuta daude. Arkakusok proposatu du Arkakuso. Hori ere entrevistatuta dago. Uxu Arrazkinek proposatu du Uxu Arrazkin. Hori ere proposatuta dago. Vale, eta gero elkarrizketatuta barkatu. Gero jendeia normalak ja bota ditu, Maialen Lujanbio, Inaute Lorrieta, Onintzan Beita, Metxarza. Bertsolari, zema bertsolari? Finala pasa berritan. Aizue, zuenak jasotzen jarraituko dugu, baina hementxe Javier Muguruzaren liburu ala kafea entzuten ari garela, Joan Berri den Gartxote Unzain Letonak utzi digun podcastaren entzun bar dugu. Aitor Zabaletarekin izan da, eta honelako konklusiotara heldu da. Ale, entzun. Adi. Egunon, eguerdion, atxaldeon edo gabon, beti bezala, ez dakigu ze ordutan eta entzuten duzuen podcast hau, ze ederran bizitza eta gaur zirkustantziak nola eman diren, hemen parean daukan lagun haundia gonbidatu bezala izateko, Arratsaldeon, Aitor, Zabaleta. Arratsaldeon, Gartxot. Gure lagun Mikel Asurmendi izan da zubigintza hau egin duena, azken orduan emergentzi bezala egin beharreko lanak egin ez ditu dalako.
Baino Aitor laguna handia da, badakit musikarekin baduela ere halako maitasun historio bat, denak bezala, bakoitzak beti ere bere mailan, baino ezagutzeko modukoa entzulearentzat Aitor, eta pixkat gehiago ezagutzeko, hemen definitzen hasi baino Aitor, ez dakit zure buruari buruz zer esan, zuk nola kokatuko zenuke, jendeak beti koordenada profesionalak ematen ditu, baina netzako zu euskaltzale, bizizale, jende on, barra atzian efiziente, kazetari fin, ez dakit, aurkeztu zazu zure burua, exagerau gabe, Bueno, eta behin, esan dezu utzikeri baten ondorioz, edo baina nire ustez bizitzan patuare bada olako aukerak ematea, eta kriston plazterra izan da zure deia jasotzea gaur, eta hemen egotea zurekin, beraz eskerrik asko. Nire buruen nola definituko nuken, zegamar bat bezala, zegaman sortu zen mutil bat bezala, bere ama hizkuntza eta ondorioz mundu ikuskera euskara eta euskeratik egin duna, eta horrek asko determinatu duna bere bizitzan ondorengo bidea, ez? Azkenean, Ruper Ordorik esaten euskaldun izatea etzala erreza, nik uste dut eina handi baten arrazoiare bazula, baina aldi beren plazer bate bada hizkuntza txiki eta komunitate honen parte izatea. Oso ondo, arki definitu duzu zure, ez dakit, koordenada munduan, eina handi batean, eta musikarekin adibidez, ni badakit pixkat, baina ze harreman izan duzu, txikitatik gaur laukun kantu kutxunak aurkeztera zatoz, podcastaren helburua hori da eta, baina pixkat orokorrean ze harreman izan duzu musikarekin, nola sentitzen duzu musika zure baitan? Nik sentitzen musika terapia ez dela, ez? Nik uste gure gizartea bai gala pixkat emozionalki ez gaitu xamarra, ez dut erakutsi gure emozioak nola azelariatu, gestionatu, azaldu eta sentitu, eta nik uste musikak laguntzen digula horretan, ez dakigunak ere. Ni ez nahi sortzailea, zu bai, musikaria zea, eta zu badakizu noiz sortzen dezun, ez? Eta adibidez, zuk idatzitako kanta batekin nik ere bidaiatu izan eta askotan, hitz batzukin, gizaldirekin egin zenuen bertsio hori, ez dakit nola ditzen, ez nuen usteala izango zenik. Enuen usteala izango zenik, bai. Eta azkenean, zuek zer sentitzen dezuenen hori eramaten zuen musikara, hitzetara, eta nolabait guri ere laguntzen dugu gure emozioa gestionatzen horrek, eta zu badakizu noiz sortzen dezun, askotan tristeza dena sortuko zula. Bai, eta arrazoiak azue, azkenean ez duk esango zirkulo badenik, zen bizitza azkenean pertsonala da ez, onerako eta txarrerako, naiz konpartitua zoko edar askotan, baino, bai, ez duk esango zirkulo badenik, baino egia da, zerbait sortzean, zuk egiten dezun energia horretatik hasten den zerbait beste energia mota batetara, edo egoera batetara, iristeak baduela indar bortitz bat, eta naiz eta sortzaile txiki izan, bazuk aipatu duzun hori sentitu izan dut, eta benetan da, ez dakit, bizitzaren ospakizun txiki bat esan baina handiena izango da kaso, ez dakit. Hori zuk, eta bakizu zer den, eta horrek esan du jende horrengana iritsi dela, eta jende horrek beregan sentitu duela zuk edo momentu baten sortzaile batek sentitu zuen hori, eta hori da nire ustez musikaren terapia eta magia. Bai, ados, amen. Batera, gaurko terapia hasiko dugu, Bizkor, lehenengo kantu kutxuna ekarri nahi izan diguzuna zein da? Lehenengoa, orden kronologiko baten egiteatik, Benito Lertxundiren gure bide galduak. Baletik Benito Lertxundi, lehen aipatzen nuen ere gurasoen autore nagusienetako bat izan delako, beraz nire haurtzaroa eta bizitza markatu duen autore bat, eta soinu banda bat, eta emozioiek gestionatzen lagundu dian autore bat. Gainera, euskaltzale amorratua dena, eta nolabait horrek ere berarekiko konexio hori beti denik ekarri duena. Eta gainera, justuki kanta honek, adierazitu oso ondo gure bide galdu horiek, gazteena, amets galduena, diruaren morroi izaten erakutsi diguten gazte horiena, eta gurasoen mundu horrekin ados ez gaudena, nik uste dut belaunaldi errepikatzen dena, eta gure kasuan, are gehiago indartu dena esango nuke, desesperantza horrena, ez? Eta kanta horrek oso ondo islatzen du hori, eta, nik karrera ikasi nuenean, aipatu zu barratzan hilean, sukadaritzara ikasi nuenean, gizarte zientzia eta komunikazio ikasi nuenean Donostian, 4 urte horietan azterketa egin aurretik, azterketara sartu aurretik, nire autoan sartu eta kanta hau entzuten nuen, eta kanta hori entzun eta sartzen hitzen azterketara, eta esango dizut, ez dakit lorea botatzekoa ez da, baina hagen Benito Lertxundiri eskertzekoa bai, 4 urte horietan azterketa bakarra suspenditu nuela, beraz... Lizentziatura zor diozu igual, ez? Beraz, ikasleak, entzuten ari diren ikasleak jarri Benito Lertxundiz laguntzen du. Hementxe daukazue, Aitor Zabaletaren lehen kantu kutxuna, Benito Lertxundi handiaren gure bide galduak. Gu gazteok gaur gabiltzan mundu galdu honetan,
gerra bat barruan degulan, zer egin jakin gabe, gurasoen mundu alrebesan, ez dugu onartzen, diruaren morroi izaten, erakutsi digute, gurasoen mundu alrebesan, ez dugu onartzen, diruaren morroi izaten, erakutsi digute. Bakardaden galduan utzi gaitu, argirik gabeko bideak etorkizunik ez du, bizi modu lasai bategatik idealak galdu, bizitzaren gauze derrenak dizkigute zapaldu, bizi modu lasai bategatik idealak galdu, bizitzaren gauze derrenak dizkigute zapaldu. Gizonak kartzelan daude beren herriagatik, jainkoak beharko lagundu, guk ahaztu bai ditugu, maitasun hitzak nahi nituzkezan, baina gaur ezin dut, gure bide galduak kalte hauek ekarri du, maitasun hitzak nahi nituzkezan, baina gaur ezin dut, gure bide galduak kalte hauek ekarri du. Zepena dan irratian gauza batzuk ezin diala ikusi, Bai, bueno. Komillak eta oioipurdiak. Bai, bueno, norberak sentiditzala bere neurrian ere. Hori da hemen, asuntua. Bigarren kantu kutxuna, Aitor, aurrera goaz, zein da bigarren kantu kutxuna? Bigarren kanta kutxun hori, agian zurekin konektatzen hauen kanta bat ere bada handi batean, ze aipatu dudan bezala, kastaritza edo gizarte zientziak ikasi nuen, aurretik sukaldaritza eta barratzen urte asko egin ditut, eta nire ustez barrarik gehien eragin didan taberna agian izan da Donostiko Aldezarrean lan egin, eta gero denbora batez gestionatu genuen Larra taberna, ez? Horrez autu nuen jende asko, tartean zu. Bai, historikoa. Lagun asko eman dizkidan taberna, kriston giroa sortzeko aukera mantzigun taberna, oso jende ezberdina, adin ezberdinetako jendearen elkargune bihurtu zena, Ikatz kalean daun taberna da, parranda giroa, eta hor elkartzen zian, belaunaldi horiek, eta hurrengo kanta da justuki taberna hortan, gauero taberna etxia aurretik jartzen duen kanta, oinatera batzuen aukerrez banago, Latzenen Laztana. Kiston klasiko bat, ez da oso originalagia. Top 10. Segurazki besteren batzuk ere jarriko zizuten kanta hau, baina, aitortu ere zut nire bizitzako momentu hori tristenetako bat, kanta horrekin bizi izan nuela. Justuki taberna utzi genuen egunean, azkeneko aldiz kanta jarri genuenean, kriston negarraldi nuela, eta oso, eta gero momentu zoragarriak ere jendearekin kantuan daula, baina arrazio duzu, dela kanta bat unkitzen zaituena,
poztuz eta tristetuz. Eta oraindik ere, gai balin bada jendea unkitzeko zerbait baduen kanta dela. Lehen esan dugu terapia hortarako gaitasuna duela, edo jendeak sentitzen dituen emozioiek adierazteko, azaltzeko edo gestionatzen laguntzeko gaitasuna duela. Guztiz. Totalmente ados. Ba, mentxe entzun dugu Aitor Zabaletanen bigarren kantu kutxuna, Latzen taldearen lastana, ezautze ezpaezu, nun eontzea. Bizitzen hasi.
Aurrera goaz, Maixulan honek ez dulako argibide gehiagorik behar. Zerretzapenak, Jango nuke baintxe megamurgesa hoitako bat, aitortakero, zakit urrengo egunean hartutako enegarren jintorikaz damuture, bai. Zein izango da urrengo abestia, Aitor? Kutxuna. Haure orden kronologiko baten jarraituz. Eta, hau ez da euskaraz izango, frantsesez izango da, zen, aipatu dugun larra utzi genuenean, Irlandara joan nintzen inglesa ikastera, zer ez nuen piperrik hitz egiten, Eta nuen frustrazio txiki hori, eta joan nintzen Irlandara inglesa ikastera, eta han ezautu nuen eskaz frantsesa, Lyonekoa. Eta haren atzetik maitasunak giratuta joan nintzen Frantzira, Lyonera. Eta frantsesa ikasi nuen, eta arek neskark nire bikote izan zen Valentilek, eta oraindik ere asko maite duen pertsona horrek, maite zuen oso kanta hau, eta deitzen da Mafotatua Lajuketanuen taldearena. Lajuketanu, esan nahi du bere hartan, kalea, gurea den kalea, baina itzioko bat egiten dute gaizkidatzea dela, gurea den kalea, eta kanta berak esan nahi du, nire errua zurea da. Nire, holako zerbait. Eta maite dut biziki, batetik berak oso goko zuerako kanta hori, baina baita ere esan nahia, ez? Nik uste dut gaur egun behar dugula, eta bizi garela momentu batean, non behar ditugun berriz ere kaleak hartu, desesperantza, Maialen Lujanbiok, aipatu dugun Maialen Lujanbiok igandeko bertso finalean aipatzen zuen desesperantza horri gain hartu, eta berriz ere bizi dugun prekaritatearen egoera honi gain hartu. Eta hortarako, antolatu behar gara berriz gure elkarren artean barruan ditugun frustrazioak aipatu, eta gizarte ez dela antolatu, azken finean deno pairatzen ditugulako geroz eta zoroagoa den sistema ekonomiko honen gaitzak, ez? Eta lotsagarri iruditzen zait, etxebizitzarekin gertatzen ari dena Donostian, Euskal Herrian, baina baita ere munduan, nola botere ekonomiko batzuek erabakita horren funtsezkoa den behar bat, horren privatizatu eta garesti bihurtu den askorentzat ia lepoan kate bat bihurtzeraino, berdin janarekin, berdin energia eta berogailuarekin, eta beste hainbat adibide. Artistak ezin dira artetik bizi eta behar ditugu, nekazariak ezin dira jana sortzitik bizi eta behar ditugu, baina aldiz espekulatzaileak poltsikoa beteta ederki bizi dira. Eta horri buelta eman behar digu, eta horrelako nik uste dut berriz ere kaleak gure egin behar ditugula, lotsarik gabe, eta naiz eta medioetatik, naiz nik aztaria naizen gaur egun, aipatzen dugun behin da berriz zentxarra den kaleak hartzea, lotxorik galdu eta kaleak hartu harritugula. Itzi gabe, Aitor, bibazu, aldarrikapen txiki hori ere hain ondo, ez dakit, eraikitzeagatik, ez diot inolako komarik jarri, ezkendu, ez zer aldatuko, eta izan daia zure 3. kantu kutxun hau, bazparezuk aurkeztu zazu, zen bestela ridikula ingo ez frantsesez, baina izan daia orain aurkeztuko dezuna 3. kantu kutxun hau, bota dezun aldarri horren erakusle soniko. Lajuketanu taldearen Mafotatua, eta izan bedi kanta alaia da, eta alaitasunez hartu itzagun berrizkaleak. Encore et toujours, j'ai besoin d'entrer chez une femme, d'en sortir au petit jour, avec un peu moins de flamme dans les yeux. Quand je te regarde, dans notre amour à tous les deux, y a que moi qui le garde. Besoin d'entrer chez une femme, chez une autre que toi. Toi t'as perdu ma flamme qui était pour toi.
j'ai besoin de t'oublier, ne pas te reconnaître partout où je vais, j'ai besoin de renaître. Besoin de vivre devant moi. Ceux qui m'aiment me suivent, je sais toi, tu restes là. J'ai besoin d'aimer, je ne sais rien faire d'autre. J'ai besoin d'aimer, et c'est pas ta faute, c'est ma faute à toi. Toi t'es trop belle, toi t'es trop belle pour moi. Et les belles, elles sont cruelles pour ceux qui les veulent, pour ceux qui les ont pas, pour ceux qui sont tout seuls, pour ceux qui ne savent pas, pour ceux qui marchent des heures et qui vont nulle part, pour ceux qui boivent, pour ceux qui ne dorment pas, pour ceux qui chantent, pour ceux qui chante pour toi. Entzun dugu Aitor Zabaletaren 3. kantu kutxuna, eta esan bezala altxaipurdia, kaleak hartu, edo behintzat norbere barruko kaleak hartu, zaindu, eta aurrera. Amaieratik gertu Aitor, zein da zure azken kantu kutxuna, gaurko podcastari agur esateko erabiliko duguna? Bueno, hau ere orden kronologikoan, Frantziako neskak utzi ninduen. Eta haren aipatzenen, zure kanta horrekin nola konektatu nuen, bizaldirekin nintzen, usterekin, justuki berak utzi ninduen egun horretan, Donostiko Aldezarreko Kaira, Trinidadian festetan zen, iritsi eta kanta hori jo zenuten, eta izan zen niretzat, ez da kanta ezagutzen duzuen, baina bestela jarri eta ulertuko ez zergaitik, izan zen niretzat, eta barru errekadanan mogitu zizkian, ametsa hartzaiusek esango luken bezala. Bizitza badu terapia horren beste zerikusia du urrengo kantak dela bidaiatzea, zen nik uste du bidaiatzen ere asko ikasten degula, barratzean ikasten den bezala, batez ere bakarri bidaiatzen baldin badugu gure espiloaren aurrean jartzen gaituen terapia bada, eta, nik Frantziatik etorri nintzen, eta gero bizitza hola da, Eusko Amerikar batekin elkartu nintzen, gaur egun berarekin nago, eta oso zoriontsu. Eta gaur hemen gaude, hau ez dakit esan daiteke, baina polita delako esango dugu, gaur hemen gaude podcasta grabatzen, zure orain aipatu berdi dezun, hori ez dakit 6-7 astetan bidaian egon ostean orain Aitorrek jasoko du hemen estazioan gainera lore sorta eder batekin, eta nik podcasta egiteko raptatu dut aurreko ordu erdian, momentu hori berezia Aitor, eta, hortxe geratuko da, grabatuta ere bai. Bai, esan duzu gainera, eta beraz ederra, lora sorta bat hartut, berari asko gustantzizkiolako lorak, Megani, eta urrengo kanta badu horrekin lotura, Tom Pettyren Wildflowers kanta. Esplikazio oso simplea da, berari asko gustatzen kanta bada, eta nik uste askatasunari kanta ere badela. Eta lehen desesperantza aipatu dugu, baina nik uste desesperantza hortatik berriz ere ilusioa sortu beharrean gaudela, errautxo horietatik eta sistema honek sortu digun zu hortatik gure garrak berriz piztu behar direla, eta pozitik eta ilusiotik, gauzat oso argi daukat, gure barneko sufrimentu, tristura eta minak, batez ere gu kaltetzen gaitu eta gu hiltzen gaitu, eta hori da onartu ezin dugun zerbait. Horri aurre egin behar diogu, berriz ere ilusioa berreskuratu behar dugu, eta ilusio hori komunetik eta elkarrekin bakarri berreskuratu ezagu, eta ez gizabanakotik, baizik eta gizabanakoa bagara, baina gizatalde batek sortzen du gizartea, eta hortik tira behar diogu. Eta nik uste kanta honekin, Megane beti esaten du, eta espero dut ez dela ala izango, baina bere hiltzen denean, bere irrautsa botatzen dituan bitartean kanta hau jotzea nahi duelanik. Espero dut bera baino lehenago joango naizela, zarragoa naizelako ez asko, baina espero dut lehenago joango naizela, baina nik uste dut bizitzari kantuare badela kanta hau, askatasunari, eta uste dut hori dela daukagun gauza handiena, ez? Maitasuna eta bizitza.
Izan daitezela Aitorren azken hitz hauek eta Tom Pettyren Wildflowers abestia ez dakit, norbait bizirik sentitzen, ez bada bizirik sentitzeko prozesu horretan motibatzaile. Biba zu Aitor, bihotza handia dakak ikasingo itoain. Bai, segur arte nahi iten normalki, eta arraro iten dek... Plazerra izan uan garai eharroitan ezagutzia, eta nola landu diun gure laguntasuna. Nik usteet musika lotura izan dekela gure artean, baina usteet bizitzan aurrean diagun pertzepzioa eta bihotza dekela gure arteko zubi handina. Bai. Akzidente eharra izan dek gaurko atxaldia, baina indiu. Bira, oain, emozional jartzen nahi duanian maleta hotxare sartu dek, porque bizitza olakoa dek. Bueno, horrek agien esan egin Megane iristen nahi dela. Hoidek, eta segizak Meganen bila, eta guk entzule maiteok Tom Pettyren Wildflowersekin utziko zaituztegu, plazerra, eta hurrengo astean ikusiko edo entzungo dugu elkar, hobesan da. Bibai, Aitor, eskerrik asko tertzati. Mi eskerririk hartxot, gonbidapenagatik, kristo ilusintziak. Zaindu bai? Zaindu bai. Biba Tom Petty. Segi sortzen. Hoidek. You belong among the wildflowers. You belong in a boat out at sea. Sail away, kill off the hours. You belong somewhere you feel free. Run away, find you a lover. Go away, somewhere all bright and new. I have seen no other who compares with you. You belong among the wildflowers. You belong in a boat out at sea. You belong with your love on your arm. You belong somewhere you feel free. Run away, go find a lover. Run away, let your heart be your guide. You deserve the deepest of cover. You belong in that home by and by. You belong among the wildflowers. You belong somewhere close to me, far away from your trouble and worry. You belong somewhere you feel free. You belong somewhere you feel free. Keep calm and bigarren kafea.